audioliburuez zenbait gauza. Bat, lehenbizikoa, hor eukiko duzue honen alboan edo lotura batzuk edo bideo itxurako batzuk entzuteko adibideak, baino batez ere beste batzuk komentatu nahi ditut. Hor agertzen direnak, dira urteetan grabatzen ibili garenak, batzuk oso modu etxekoan, nolabait esateko, lantaldean eginak, garai batean Ander Lipus ibilizan grabatzen edo txatorrenteriak, horrekiko dituzue adibide etxo batzuk bideoetan, liburuak entzuteko. Orduan, horren problema edo izaten zen, nik oso aspalditik nenbilen argitaletxe batzuei esanez, zergatik ez dira egiten eta alako arrazoiak edo emate zituzten, baina gero konturatzen zara. Olako bat grabatzeak ordu asko eskatzen ditu, eta edo horrela egiten duzu, erabat modu nolabait esateko etxekoian, nik iparraldien adibidez ikusi nun ohitura gehiago dago, Frantziako eraginagatikan gehiago entzuten dira, audioliburuak, eta ikusi nun zenolako beharra zegoen euskeraz, baino ez da bideragarria, ze nik beharragatik eta ilusioagatik jarraitzen dugu egiten, baina gero ulertzen duzu zergatik ez dagoen gehiago. Gaina jartzen dugu erabat musutruk, norbaitek nahi baditu, daudenak behintzat, hor kontaktua edo jartzen duen botoitxoan eukiko ezue helbidea, idatzi neri eta bidaliko izkizue testekak erabat debalde. Bai, hori da arrazoia gehiago ez egoteko. Hau da, lan piloa eskatzen duela eta behar dezu, hori ilusioagatik. Gero, ederra izaten da baita jasotzen dituzunin eskertzak. Hori da beste arrazoitako bat. Batez ere, adibidez, itxuen gurasoek edo irakasleek, neskamutiko itxuenak edo dislexikoak irakurtzeko problemak dituztenak, irakurketa errazaren antzekoa. Lortzen duzu, pertsona batzuek irakurri ezin dutenak edo goxatzea bestera batea. Horrek ere asko bultzatzen zaitu. Gero kontua da, nik azken asteetan berriro etorri zait bolada, baino tarteka ni beti egoten naiz liburuak entzuten, baino testuak aterata. Hor bi gauza berehala, bat hizkuntza euskera, urteak daramatzat galdetzen eskeanea noiz egin daiteken hori euskeraz. Eluiar taldekoak dabiltza orain hori garatzen, Eluiar taldekoak beste talderen batekin, ahola, uste dut, eta galdetu nien, Igor Leturia dabil horiek aztertzen da garatzen, nola dabil, eta hor jarriko ditut estekak behian, badaukate lekua, zuk idazten duzu esaldi bat, eta programak irakurtzen dizu edota, sartzen basea beraien guneko horre adibideren bat jarriko dut, sartzen basea, artikula hau entzun, eta gailutxoak edo, entzun egiten duzu, altabozetatik, artikula euskerazkoa esaldi. Jarriko dizuet, igual, adibide bat, Eluiarren webunetik entzuten dana zuek ikusteko nola entzuten dan. Probatzen ari gara. Ea nola entzuten den. Hori da euskeraren betiko problema, ez da txikia gara, gauza asko egiteko oso poliki egin behar da, eta hori da pena. Nik beste sistema bat aipatuko dizuet, horren ordaina, horren pisua edo da, euskeraz oraindik ez dagoela. Baina, erabili dezakezue modu zoragarrian aprobetxatzeko. Izena, programaren izena, egongo dira antzekoak, baina hau debaldekoa da eta primeran egiten du lan, da balabolka. Balabolka da errosieraz hitzontzia. Programa honetan, zuk txertatzen dituzu bertan, balabolka hor ere jarriko dizuet estekan, balabolkan webunean bertan daude ahotsak, zuk sartzen dituzu ahotsoiek, daude hizkuntza zabalduetan. Ingelesez, frantsesez, espainolez, eta zuk ahots diferenteak daude, zuk sartzen duzu, probatzen dituzu ahotsak, eta gero oso modu erresean, grabatu ditzakezu oso bizkor, adibidez, aurreko egunean afaria prestatu behar nun, 3 artikulu luze irakurri behar nitu hurrengo egunerako, eta egin nuen esan momentu batean, 3 artikuluak sartu balabolkan, eman, minutu baten bihurtu zizkidan MP3, entzuteko artxibo, sartu mobilean, eta afaria prestatzen ari nintzela, artikuluak entzun. Horrek asko laguntzen du. Edo, basira. Askotan, eta noi pasatzen zaigu gero eta denbora gutxiago ikutzen dugu. Ordu bete daukezu egunean, libratzeko modu bakarra,
eguraldi ona, mendira jo nahi dezu, baina irakurri behar dezu zerbait. Bueno, sistema hori erabiltzen dezu, eta askotan pasiran lanean zaude, eta bueno, beste sentsazio bat, kotxean, zenbat ordu pasatzen ditudanik adibidez kotxean batera eta bestera, eta musika ederra da batzutan, baina beste batzutan lana, liburuak, testuak, ipuiak, nahi dezuna, sartu dezakezu eta entzun. Hori bai, esan dut, euskeraz oraindik ezin da. Nik dakidala, eta baldin badago mesedez abisatu. Orain tarteki txiki bat egin behar dut, ze leheno nire asmoa zen kontatzea balabolkaren adibide bat jartzea, eta desbideratu naiz, berriro atzera grabatu dut, esateko orain bai, balabolkaren adibidetxo bat, nik erabiltzen dut hor ahots diferenteak daude. Nik erabiltzen dutena ez da goxoena, ez da errealena, Elena izena du, ahots bakoitzak bere izena du, niretzat da errestu egiten dit, erres ulertzen dut, Elenak dioena batez ere, gero hobeto kontatuko dizuetan beste gauza bat egiteko azeleratzean, askoz erresagoa zait, ahots pixka bat errobotikoa dan Elena entzutea, beste ahots errealago batzuk baino. Beraz, hemen adibidea. Antoine Dabadie visitó junto a su hermano diversas partes de Etiopía, incluidas las zonas poco conocidas de Narea y Kaffa, en los territorios de los Gaya. Nik balabolkan, erabiltzen dut batez ere ingelesez edo espainolez, bueno, hizkuntzak praktikatzeko ere ondo etortzen da. Ze ahotsak zu jartzen duzu velozidadea, nahi dezuna, eta ez badezu ondo ezagutzen hizkuntza bat edo, pixkanaka, jarri dezakezu oso poliki eta pixkanaka bizkortzen jun. Hori bai, kontuz ibili, ze kontuz. Ohituko zarete, eta nik gerota bizkorrago jartzen nun, gerota bizkorrago, eta azkenean oso eroso egiten zait, adibidea jarriko dizuet. Antoine Dabadie visitó junto a su hermano diversas partes de Etiopía, incluidas las zonas poco conocidas de Narea y Kaffa, en los territorios. Hau, behar bada lehenbizikoan irudituko zaizue eromena, baino nik hitzen bat dizuet, praktika minimo bat hartzen badezue, pixka bat entzuten badezue, berehala jungo zarete bizkortzen, eta jungo zarete ohitzen, eta askoz azkarrago entzuko dituzue eroso testuak. Baino, kontuz esaten nun, ze batzutan, ni bintzet ez nintzen konturatzen, kotxean zoaz hau jarreta, napatien norbait autostop egiten, gelditzen zea, sartzen da, eta ikusten diozu, hola, izo aurpegia, eta ziren esatezu, ze pasatzen zaio horik, konturatzen zea, haiko dela pentsatzen, hau zer da. Edo, adibidez, aitak duela urte batzuk, hartu zidan kotxea, enkargu batutako, eta etorri zandenak eskatu esanez, jo, zure entzungailua erabat ondatua dago. Bai, erabat ondatua, eta saiatu nahi zait desmontatzen da, irikitzen da, eta ez den lortu. Eta ze pasatzen zaio, ez da pizten da? Bai, pizten da baino, kriston ziztu bezaiten, azten da hitz egiten da, buah! Gaixua eskerrak ez zuen konpondu, ze etzan posible. Orduan, gertatu laiken istripu bakarra da norbait pentsatzea ez zaudetela ondo. Baino, benetan, esaten dizuet, asko aprobetxatu laikela eta merezi duela, batez ere gaur egun ditugun, denbora eskasiak eta aprobetxatzeko eta goxatzeko beste modu bat, liburuak entzuteko, edo lanak aurreratzeko afaria prestatzen ari zaletela, adibidez.